Kaixo, beste bi ariketa gehiago proposatzen dizuet bideo honetan, bale? Zuek irakurri, saiatu egiten, gelditu bideoa eta gero konprobatu ia ondo daukazuen, bale? Irakurriko ditut. U vektorea izan da, kalkulatu bi vektore unitario eta paralelo, eta egiaztatu unitarioak direla. Eta bigarren ariketan, zer esaten du? Hurrengo zuzenak izan da, R bat eta R bi zuzenak izan da, kalkulatu. S zuzena, R bat zuzenarekiko paraleloa dena eta A puntutik pasatzen dena. Eta gero, H zuzena, R bi zuzenarekiko ortogonala dena eta A puntutik pasatzen dena. Bale, esaten dudana, saiatu egiten eta gero konprobatu. Gelditu alduzue bideoa nahi duzuen momentuan. Venga, lehenengo ariketa. U vektorea izan da, kalkulatu bi vektore unitario eta paralelo. Egiaztatu unitarioak direla. Bale, zuek jakin behar duzue nola bihurtu vektore bat unitario ez dena, nola bihurtu unitario. Bale? Orduan, konprobatuko dut ez dela unitarioa. Nola kalkulatuko dut bere moduloa. U vektorearen moduloa izango da errokarratu, lehenengo koordenatua berbi, plus bigarren koordenatua berbi. Hau da, erro 36 plus 64. Erro 100. Hau da, 10. Moduloa ez da bat, orduan U vektorea ez da unitarioa. Orduan, eskatzen didate bihurtzeko unitario eta kalkulatu bi vektore unitario eta paralelo. Nola egiten dugu? Vektore bat unitario. Nola bihurtzen dugu? Pues hartzen dugu vektorea 6 minus 8 eta zatitzen dugu zati bere moduloa. Eta horrela, U bat vektorea izango da unitario. Konprobatuko dut. Eskatzen dit egiaztatzeko, orduan konprobatuko dut. U vektorearen moduloa, U bat vektorearen moduloa izango da errokarratu lehenengo koordenatua berbi plus bigarren koordenatua berbi. Bale, zatiki batean berbi egiteko egiten dut goikoa berbi eta behekoa berbi. Orduan hau da 36 zati 100 plus 64 zati 100. Bale? Orduan hau da erro 100 zati 100, hau da erro bat, hau da bat. Orduan, ikusten duzuenez, lortu dugun vektorea unitarioa da. Venga, beste vektore bat. Nola egingo dut beste vektore bat unitario? Bale, pues hartzen ditut U vektorearen koordenatuak aldatzen dizkiet zeinuak. Hau da, -6, 8. Bale? Goian badaukat 6, pues behean jartzen dut -6. Goian badaukat -8, pues behean badaukat 8. Eta zatitzen dut zati bere moduloa. Eta orduan, lortzen dudan vektorearen moduloa izango da bat. Kalkulatuko dut berriro. Errokarratu lehenengo koordenatua berbi plus bigarren koordenatua berbi. Hau da, erro 36 zati 100 plus 64 zati 100. Hau da, erro 100 zati 100. Hau da, erro bat, es decir, bat. Orduan, bihurtzeko vektore bat unitario, zatitzen dut bere moduloa. Edo, hartzen ditut koordenatuak, aldatzen dizkiet zeinuak, eta zatitzen ditut zati bere moduloa. Bale? Venga, bigarren ariketa. Hurrengo zuzenak izan da, kalkulatu. Badaukat R bat zuzena eta R bi zuzena. Parametrikoan idatzita daude. Kalkulatu. S zuzena, R bat zuzenarekiko paraleloa bada eta A puntutik pasatzen bada. Bale. Bueno, pues S zuzena kalkulatzeko nik behar dut puntu bat eta malda. Puntua badaukat. A puntua da. Eta nola atera dut malda? Bueno, pues esaten didate S eta R bat paraleloak direla. Orduan, S zuzenaren malda
izango da R bat zuzenaren malda. Berdinak direlako eta paraleloak direlako. Bi zuzen paraleloak badira, malda berbera da. Orduan, zein izango da R bat zuzenaren malda? Pues aterako dut R bat vektorea, ekuazio parametrikotik. Nola egiten dut? Pues koordenatuak, vektorearen koordenatuak izango dira T ondoan dauden zenbakiak. Osea, nire vektorea izango da -2, bat. Eta orduan, R bat zuzenaren malda izango da vektorearen bigarren koordenatua zati lehenengoa. Vale? Orduan, errepikatuko dut, T ondoan dauden zenbakiak ekuazio parametrikoan vektorearen koordenatuak dira. Orduan, nire vektorea da -2, bat. Eta malda ateratzen da zatitzen bigarren koordenatua, vektorearen bigarren koordenatua zati lehenengoa. Orduan, S zuzenaren malda izango da berbera. Orain, A puntuarekin eta maldarekin, malda puntuaren ekuazioa idatziko dut. Vale. I sub 0 izango da puntuaren bigarren koordenatua, 7. Malda da -1 biren. X menos puntuaren lehenengo koordenatua, 5. Biderkatzen dut I minus 7, -1 biren X plus 5 biren. Vale. Jarriko dut orokorrean, ez du eskatzen, baina, praktikatzeko, vale? Nola pasatu malda puntuaren ekuaziotik orokorrera. Vale. Bi hauek kentzeko, izendatzaile hauek kentzeko, komenigarria da biderkatzea ekuazioa bider bi, vale? Eta orduan izango dut bi minus 14, berdin minus X plus 5. Eta orain ordenatu. X plus bi minus 19 berdin 0. Hau izango da S zuzena. Vale? Hemen egin dudana, bider bi egitea da kentzeko bi hauek behetik. Vale? Usteko ekuazioa izendatzaile barik. Vale? Venga, bigarrena. Kalkulatu behar dut. H zuzenaren ekuazioa, R2 zuzenarekiko ortogonala bada, eta A puntutik pasatzen bada. Vale. Orduan, H zuzena, R2 zuzenarekiko ortogonala da, eta gero A puntutik pasatzen da. Orduan, zertarako esaten didate hau? Pues, jakiteko zer gertatzen den maldarekin. H zuzenaren malda izango da R2 zuzenaren maldaren alderantzizkoa eta kontrakoa. Vale? Bien, orduan, zein izango da R2 zuzenaren malda? Pues ateratzen dut R2 zuzenaren vektorea. Parametrikoan idatzita dago, orduan malda, vektorea izango da T ondoan dauden zenbakiak, -4, 3. Eta orduan, R2 zuzenaren malda izango da vektorearen bigarren koordenatua zati lehenengoa. Vale. Orduan, H zuzenaren malda izango da R2 zuzenaren malda kontrakoa eta alderantzizkoa. Buelta ematen diot eta aldatzen diot zeinua. Orduan, badaukat nire zuzenaren malda. Vale. Orduan, A puntuarekin eta maldarekin egiten dut malda puntuaren ekuazioa. I menos I sub 0 berdin malda bider X menos X sub 0. I sub 0 da 0. Malda da 4 zati 3. X menos X sub 0, X sub 0 da 0. Orduan zein da nire ekuazioa? I berdin 4 zati 3 bider X. Hau dago esplizituan ikusten baduzue I badago bakarrik eskerrean. Vale, orokorrean jartzeko, pues biderkatzen dut ekuazio osoa bider 3, behekoa kentzeko, eta orduan izango dut 3i berdin 4x. Ordenean jarrita, 4x menos 3i berdin 0. Eta hau izango da ekuazio orokorra. H zuzenaren ekuazio orokorra. Bale, pues beste ariketa
gehiago, beste bi ariketa gehiago ikusi dituzue, eginda, konprobatu ia ondo daukazuen, saiatu egiten, eta, bueno, horrela ikasiko duzue pilo bat. Vale? Venga, pues, eskerrik asko, eta hurrengora arte.